Bilboren erortzea sisma izan zen enplegu publikoarentzat. Funtzionario publikoen arazketa ari gara hain zuzen. Baina, has gaitezen hasieratik. Garbiketa frankista beste represio prozesu bat da. Bertan, frankistak herri batean sartzen zirenean, garbiketa bat egiten zuten, ez? Langileak investigatzen zituzten, eta frankistak zirenak postuetan mantendu, eta republikanoak, sozialistak edo abertzaleak zirenak kaleratzen zituzten. Langile askok ihes egin zuten frankismoa erakundeetan sartu aurretik. Geratu zirenak ikerketapean jarri ziren. Baina nolakoak ziren ikerketa horiek? Hildotik joaten zen langilea, eta gero falangeri galdetuz, polizia municipalari galdetuz, elizari galdetuz, eta langile honen lagun guzti galdetuz, ez? Udal erakundeetan, diputazioan, garbiketa sistematikoa izan zen, ez? Nahi zuten estatu berri bat eraikitzea eta garbitu behar zituzten erakunde guztia. Gaur egun kargugabetu eta fusilatutako langileak gogoratzen dituen plaka bat dago Bilboko udaletxean. Datu lotxagabeak usten dituen arazketa baten oroitzapena. Bilboko udal langileen 158 kaleratua izan zen, bere lana galdu zuten eta bebai galdu zuten beraien pentsioa. Beste 117 gutxi gora bera jaso zuten isun bat, ez? Adibidez, 6 hilabete lan egiten soldatarik gabe. Eta 120 gutxi gora bera segitu zuten beraien postuetan, frankistak edo eskuindarrak zirelako.